Lehenengotaz asmo esan, geu agertzen ginen saioek eta apur bet grabatu, helburu barik, esaten grabatu, grabatzearren. Eta gero egixe da urtiek aurrera joan ahala eta konturatu garela horrek badekola importantzi bat, ez? Eta ez bakarrik geure bertso saioek, antolatzen dugu zen saio gehienak grabatzen duguz, jakin hemendik eta urtietara horrek eduki ahal dauen balizue eta aberastasune. Denporiegaz entzun dugula eta informau garela eta zelan badauela Euskal Herri mailako datu base bat eta ze inportatzi dekon, hori guk grabetan dugu zen saio horrek bidaltzie Senpelarrera eta apurka apurka badi urte batzu ohitxura hori hartu genduela, ez. Bertsozale elkarteak 1991an sortu zuen Xenpelar Dokumentazio Zentroa eta bertsolaritzaren ondarea bildu, antolatu eta gizarteratzeko helburuarekin, ez? Gero bertsolaritza ikertu, sustatu eta transmititzeko oinarri sendo bat izatea zen helburua. Bertsolaritzan mugimendu antolatua da eta herriz herriko bertsozale eta antolatzaile mugimendu bizi horretatik jasotzen du dokumentazioa Xenpelar dokumentazio zentroak auzolanean eta borondatez egiten dan lan horretatik. Badu orain 9 urte aita zendu zela eta bazituen, aspaldian holako zintak edo kasetak eta etxe txoko batean. Lehen entzuten zituenak eta ikusten nituen emeki emeki ari zirela hor errautsa hartzen eta beltzatzen eta pena zela. Eta gainera kasetak ziren, orduan, hala, gauzak aurreratzen dira ere, eta kasetak ez dira hainbeste entzuten, eta lotsa nintzen pixka bat galduko zirela edo eta pena zitaikela, orduan hala pentsatu nuen Xenpelar dokumentazio zentrora ekartzea. Baitakit hemen egiten dela digitalizazio lan hori eta interesgarria izaiteran zela behar ba hemengoentzat, orduan, hala, helburu horrekin ekarri nituen, eta hala, iparraldean badira grabazioak, hegoaldean ere badira, eta hemen grabazio horiek zentratzen badira, interesgarria atxemaiten dut. Gainera, uste dut eskuragarri diren nahi duenarentzat, orduan, BDB da Bertsozale Elkarteak propio sortutako tresna bat, hainbat urtetan bildutako dokumentu ezberdinak eta informazio mota ezberdinak elkar lotzeko helburuarekin, eta horrela bertsolaritzaren informazioa ikuspegi oso batekin eskaintzeko. Eta etengabe eguneratzen ari da eta garatze bidean. Oraindik sartu gabeko dokumentu motak daude eta hurrengo urteetan sartuko diranak argazkiak eta bestelako batzuk. Niretzako Xenpelar da nere lanaren osagarri importante bat, ez? Eta batzutan gertatzen da kontatzen ari zehala, ez dakit, bertsogintzako gertaeran bat edo historian bat, eta pentsatzen zu, ondo legoke halako finaleko argazki bat sartzea, edo halako saioko aipamen bat egitea, eta Xenpelar da garantia bat, ze badakizu hor dena dagoela jasota. Batez ere sekulako perlak aurkitzen dituzulako Xenpelarren, espero ez dituzun ezustekoak ere. Jon Maiai elkarrizketa bat egin diot bere liburuaren harira, eta elkarrizketa osatzen ari nintzala konturatu nintzan, kontatzen ari nintzana gehiago kontatzeko, edo ez, bere ibilbideko argazkiak oso ondo leudekela. Eta orduan betikoa, ez, nork ditu, Xenpelarrek ditu. Euskal Herri osotik mota guztietako informazioa eta dokumentuak biltzen ditugu. Urtean, 34.000 fitxategi inguru. Etengabe handitzen ari dan bilduma guzti hau jasotzeko, zerbitzaria aldire egokitu behar izan dugu. Oro har, Xenpelargo bilduma osoa dokumentazio mota ezberdinarekin osatzen da. Besteak beste, milaka audio eta bideo grabazio, bertso saioen datuak, artikuluak, argazkiak, liburutegi mardula eta munduko kantu inprobisatuen jardun ezberdinekin osatutako mapa. Jasotako guztia egoki zaintzeko leku eta tresna aproposak baliatzen dira. Informazioa eta bilduma hau guztia behar duen ikertzaile, bertsozale, kazetari eta hiritar guztien eskura jartzen da, zerbitzu publikoa eskainiaz. Nire ikerketarekin hasi nintzenean, bertsolaritzaren arloan eta murgiltzen hasi nintzenean, Ba, lehenengo gauza izan zen Xenpelar ezagutzea. Eta, bueno, lehen aipatu dut, nire ikerketa gaia ere, ba, denborarekin joan dala nolabait garatzen, aldatzen eta fintzen ere neurri batean, eta Xenpelar zentroa ere, ba, horren inguruan izan deten edo egin deten erabilpena ere, ba, joan dan aldatzen, ez? Eta joan naiz ere deskubritzen ze aukerak ematen dituen zentroak, ez? Orduan, hasieran interesatzen zitzaidan gehien bat hemen zegoen material fisikoa, batez ere liburuak, eh? Eta orduan hortik hasi nintzen liburutegitik, bai? Liburutegian, ba, arakatzen zer zegoen, ze liburua, ze aldizkariak, baina gero, bueno, ba, joan naiz deskubritzen beste aukera batzuk, ez? Ba, gehien bat ja lotuta edo bideoekin, edo grabazioekin, eta baita ere, ba, Xenpelarren dauden, ba, datu baseekin, ez? Zen gauza asko da, dauzkate nahiko gordeta, antolatuta, orduan bilaketak egin ditzakezu. Bertsotan nahiko berandu hasi nintzen, 15-16 urteko tarte hortan, eta gogoan dut nolan ere urtebetetzetarako amari eskatu nion ia Xenpelarrera joan eta grabazio zahar batzuk eta audio, bideo eta liburuxka batzuk oparituko zizkidan, eta halaxe izan zen nire lehendabiziko Xenpelarrekin harremana. Gogoan dut, oker ez banaiz, 2001ko Euskal Herriko finaleko bideoak eskatu nituela, 86eko audioak, eta nire amaren osaba bat bazen bertsolaria, Clemente Ezkurdia, Gorriti bezala ezaguna, eta haren zeozer ere nahi nuen, eta Xenpelarren esan zidaten, ba, liburuxka batzuk bat zeudela Nafarroako txapelketakoak, eta han azaltzen zen bera, orduan, bi liburuxka ere ekarri nituen, 70. hamarkadakoak. Neri bereziki ematen didana da, garai bateko bertsolarien, bersokera, doinukera, mundu ikuskera nahi bada zein zen jasotzea, eta hortatik nik ere, nere almazena eta nere bersolari izateko, bide hori, ba, aberastea dela doinu aldetik, erritmo aldetik, bersokera aldetik. Hori ematen dit bersolari bezala. Bertsozale bezala ematen dit, aukera bat saioak eskatu eta gozatzeko. Euskal Herri guztian zehar, borondatez ari diren, bertsozale, eragile eta tokiko bertso eskolen bidez, egungo bertsogintzaren, islada diren mota guztietako grabazioak jasotzen ditugu. Xenpelarrek, hainbat hedabideekin elkarlanean, jasotako grabazio horiek, bai telebista, irrati eta internet bidez hedatzen ditugu. Hortaz bakizue, ateak zabalik dauzkagu eta etorri nahi duzuenean.